Zorpetzeari buruz asko hitz egiten dugu, eta gure kasuan Euskadi bezala ba, gobernantza ekonomikoako arau guztiak betetzen ditugu ba, zintzo-zintzo gaineak, usten dugulako horrela egin behar dugula, zentzu horretan izango genuke zorpetze pixka bat gehiago hartzeko aukera, Europa kontsideratuko balu herri bat gehala eta ez estatu batuen, estatu baten barruan gaudela eta zein estatu gainea, nolabait ba, zigortuta dagoen estatu bat. Eta pixka bat atzo aritu ginen azan, zergatikan ez, ba, eraginkortasun energetikoari buruzko proiektuak aurrera emateko, edo mugikortasun elektrikoara pasatzeko alik eta azkarren, ba, zorpetze maila txiki batekin momentu batean, ba, lortuko genuke askotzere azkarrago jotea. Gainera kontsideratuz proiektu horiek ere bere burua ordaintzen dutela, gero duten ba, nolabait etekina lortzen dute, ze aurrezpena dago energetikoki eta kostuetan. Beraz, hori kontutan izanikan zergatikan ez Europari eskatu eta horrela adierazi genuen, ba, nolabait malgutasun pixka batekin jokatu dezala proiektu berezi hoientzako eta gu bezalako herri batentzako. Adierazpenak ikusi eta Trumpek zer esaten dituen, ba, bueno, tentu zibili behar dugu eta ikusi behar dugu benetan esaten dituenak epe labur batean aurrera emateko aukera daukan edo ez. Ze ikusi ditugu bestea, bueno, ba, erabaki batzuk hartu ditugula eta atza bota dizkiotela, ezta? Bueno, orduan, tentuz eta ikusi dezagun hiruzpalau hilabetetan zer egiten duen. Benetan aurrera emate baditu esandako guztiak kezkagarri izango litzateke gure enpresentzako eta bueno, ikusi beharko genuke ze motatako ba, baldintza jartzen ditugun edo ze reakzio mota egin beharko genuken. Kezka bai, egia da badago eta gure enpresetan ba, kontu zibiltzeko ba, zentzu hori. Eta Brexitarekin beste beste hainbeste, ezta? Ze hor badagoela ziurgabetasun izugarri, ez dakigu ze motatako ba, planteamendua egingo da, ze badirudi Theresa Mayk aurkeztu zuen planteamendua irakurrita, ba, kanpoan egon nahi dut, Commonwealth ba, hori indartu nahi dut, baina aldi berean, merkataritza ikuspegitikan nahi dut hor Europar batasunean egon. Orduan, bueno, pues, dana ezin da alde bueno, ba, batera lortu eta ikusi beharko da noraino iristen gean. Eta horrele, bueno, ba, gure enpresak kezka badaukate. Ez opte da geratuko Euskal HTA isolaturik. Lehentasuna non dago? Parisen lotura horretan edo Madrilei edo bietan edo zer gerta daiteke hor? Bueno, nik uste dut esan beharra dagoela, orain dela 25 urte lotura hori proposatu zanean, Europar ardatz baten zati bat ginela eta jarraitzen dugu izaten. Orduan garrantzitsua baldin bazan gure herria eta ardatz Atlantiko osoa lotzea merkataritza ikuspegitikan, gure enpresen ikuspegitikan eta noski pertsonen ikuspegitikan lotura bat lortu alizateko aspaldi lortu behar genuena eta oraindik egin gabe dagoena, ba, zentzu berberean jarraitzen dugu. Eta gainera esango nuke indar gehiagorekin, ze orain dela 25 urte egin behar baldin bazan, gaur egun askotzere beharrezkoagoa da. Eta gure kasuan esaten duguna da guk gure egingo dugu eta gainera lortzen dugunean Hendaiara pasatzea, hau da iparraldearekin izugarrizko loturak izan daitezke, ez bakarrikan Parisera, gertuago ere bai, zergatikan ez Donostitikan Baionara joan edo Bordelera edo Miarritzera iritsi. Guretzako hori izugarri garrantzitsua da herri bezala baita ere ondo konektatuta egoteko eta inoiz izan ez dugun aukera izateko eta hori ere nik balioan jartzen dut.